Baitu, bakau? Oso ondo. Inoiz trukoa agerian geratu zaizu? Bai, noski. Baina hemen tablas deitzen diena daude. Eta saiatu gartzea pixkat egoera bideratzen, eta azkenean publikoak ez daki nola bukatu behar duen, orduan beste bukaera bat ematen dioztu. Baina bai. Zein da esan dizuten gauzarik xelebreena magua zarela esan duzunean? Hau klasiko bada, baina mago asko hau esan gute, zen askori izate dute. Magua naiz, eta zertan egitea ez du lan? Zein truko ez zenuke inoiz egingo? Animalekin. Gaur egun animalekin magia egin da asko eta jazta, nahiko, listo. Beste magoen trukoak kopiatu dituzu inoiz? Diabrua, Bai eta ez. Erreferentziatzat hartzen dituzu eta batez ere gaztean nintzenean izan zen. 14-15 urterekin hain gustoko zenun mago horren ideiak hartzen dituzu. Ja orain ez, baina baliozkoa da jakiteko gero analizatzen duzu eta zergatik funtzionatzen zaio ideia, nola, eta zure truko propioa osatzen duzu, sortzen duzu ruski. Nor desagerraraziko zenuke, benetan? Politikan gehienak eta ez dakit nik, gizartean bat gehiago ere bai, baina adibideak etortzen zezkit, baina misterioan utziko ditugu, misterioan. Zergatik dute magoek untxiekiko eta usuekiko obsesioa? Jakin nahiko nuke, ez dakit, nik bistekak nahiago ditut, baina hola dirudi historia nola izan da.